Tira, gu aurrera goaz, eta anistasun funtzionaletik genero anistasunera egingo dugu orain. Emakumeen arteko aukera berdintasunaren faltaren betiko arazoa dugu. Enplegua lortzeko aukeretan, lanbide garapenerako aukeretan, kontratazio moduetan, kristalezko sabaia, jasotako soldata edota lana eta familia bateratzeko orduan. La pregunta que planea y que nos hacemos... Baina hemen atzean dagoen galdera hoxe da, uko egin dizaiokegu biztanleriaren erdiaren enpleguari, eskulanari, eta erdi horrek duen ikuspegiari, lan egiteko moduari, gidatzeko moduari. Horretaz hitz egingo digu Lidia Farrek. Farre, CSIC-eko Analisi Ekonomikoko Institutuko Zientzialari titularra da, Barcelona School of Economics-eko irakasle afiliatua, eta Economics of Public Policy Masterreko zuzendaria. Ekonomian doktorea da Europako Unibertsitate Institutuan. Bere ikerketa lan ekonomian eta ekonomia publikoan zentratzen da eta genero ekonomiari arreta berezia eskaintzen dio. Bere ikerketa lanak hainbat sari jaso ditu, besteak beste Labor Economics aldizkariak emandako Best Paper Award saria, gaur egun ekonomia ministerioko ekonomia egiterako aholku batzordeko Espainiako ekonomia elkarteko zuzendaritza batzordeko kidea da. Lidia Farre, nahi duzunean. Buenos días, muchas gracias por la invitación. Egunon, mila esker, gonbidapenagatik privilegio handia da zuekin nire ikerkuntzaz hitz egitea eta nire denbora hartzen duten kontuak. Espero dute baliagarria izango zaizuela. Hasi aurretik motivazio gisa azteko genero arrakalaz hitz egingo dudala esan dizuen. Eta beti gustatzen zait abiatzea justifikatu zergatik den garrantzitsua. Gure ikerkuntza agenda justifikatu behar izaten dugu. Garrantzitsua delako genero berdintasunaz hitz egitea. Ze gutxienez lan esparruan berdintasuna justizia sozial kontu bada, baina baita ere eraginkortasun ekonomiko gai bat. Ze nik ez dut evidentzia zientifikorik esaten duena emakumeen eta gizonen arteko talentu distribuzioa antzekoa denik arbilatzen duena. Ez dago alde handirik eta beraz emakumerik ez egotea ekonomiaren sektore batzuetan esan nahi du ez garela baliabideak behar bezala erabiltzen ari. Eta horrek kostu garrantzitsuak izan ditzake gizartearentzat eta ekonomiarentzat. Izan ere, genero arrakalak eraginkortasun ekonomikoa hobetu egiten du eta azterlan zientifikoak badaude hori azaltzen dutena. 2019koa da bat, ekonomia aldizkari honenetariko batean, eta horre esaten da, barne produktu gordinaren haunditzearen 20-40 artean, talentuaren asignazioa hobetzeari dagokiola, eta distribuazio okupazionalaren eraginari izan daiteke emakumeak eta talde arrazilizatuak. 1960an, abokatuen eta medikuen 86% estatu batuetan gizonak ziren, eta 2010an portzentaia hori 62%ra jaitsi da. Beraz hor aldaketak gertatu dira talentuaren asignazioan eta horrek igoera ekonomiko bat ekartzen du. Gatozen orain arrakala historikoetara. Atzo afaritan aipatu genuen bezala historia ezagutzea garrantzitsua da akats berberak ez egiteko eta aurrera egiten jarraitzeko. Aldaketa historiko ez hitz egiten baldin badugu, genero berdintasunari dagokionez, aipatu behar dugu lan merkatua ezaugarritu duen zerbait, joan den mendean izan dela zuzen ere, emakumea lan merkatuan sartzea. Hemen ikusten duzue parte hartze tasa, emakumeena morez eta
gizonarena grisez, 1975-2022 tartean. Emakumeen kasuan ikusten dugu aldaketa bat eta igoera bat egon dela, 30%ko ingurukoa, 60%ko hamarkadan, eta gaur egun 50%koak. Adintarte guztietako emakumeak hartzen ditugu hemen. Jakina, gero hori lan egiteko adinean dauden edagokionez, baldatu egingo da. Zer gertatu da gizonen kasuan, pixka bat jetxi egin dela. Beraz, konvergentzia bat etorri da parte hartze tasi dagokienez, eta erori eginda edo jaitsi eginda parte hartzera dagokionez genero arrakala. Espainiar merkatuari dagozkion datua ziren horiek, baina patroiek aurkituko ditugu beste ekonomia auteratuetan, estatu batuetan, hor ikusten dugu izugarri igotzen dela parte hartze tasa emakumei dagokienez, pixka lehenago gertatzen da estatu batuetan, Espainia baino, estatu batuetan beti aurretik joaten dira. 50-50ko hamarkadan ematen da igoera hori, eta gero Europako beste herrialde batzuetan, aldeak daude, baina kasu guztietan joera positiboa da parte hartzea dagokionez. Zergatik igotzen parte hartzea? Emakumeen parte hartzea 20. mendean. Aldaketa batzu gertatu zirelako, erreformak gertatu ziren. Claudia Goldinek The Quiet Revolution deitu zioten, iraultza isila. Zer gertatu zen 20. mendean emakumeak lan merkatuan sartzeko? Hasteko zerbitzuen sektorea handitu egin zen, hor lanpostuak eskaini zizkieten emakumei, edo egokiagoak izan zitezken, aurrerapen teknologikoa gertatu ziren, etxean eta etxetik kanpo, vacuum cleaner effect zen hori, lehorgailu bat edukitzea, edo garbigailu bat izatea, horrek zerikusia du denbora gutxiago ematearekin etxeko lanei. Gero diskriminazioak ere bera egin zuen. Estatu batuetan, ezkondutako emakumeek ezin zuten lanik egin, denbora luzean, eta Espainian legeak ez zien baimentzen emakumei lan egitea. Eta orduan, oztopo horiek kentzearekin parte hartzeak gora egin zuen, jakina. Beste alderdi garrantzitsu bat izan zen hezkuntza publikoa zabaltzearena. Bestalde, antisorgailuak erabiltzea, ugalkortasuna kontrolatzeko, eta beraz, emakumeek planifikatu zezaketen noiz ikasi, noiz izan famili bat, eta bar, eta horri oso lotuta dagoen beste gauza bat, ere bai, abortuaren legea, eta lege horrek izan zuen garrantzia. Beste alderdi garrantzitsu bat, espektatibak aldatzea, gizak kapitalean inbertitzeko. 30ko hamarkadan emakumeek erabaki behar zutenean, 50. hamarkadan, hobeto esateko, unibertsitatera joan behar zuten edo beste gauza batzuk egin behar zituzten erabakitzerakoan, inbertsio hoiei bueltatzeko oso tarte laburrak zituzten. Ze behin ezkonduta, familia zainduko zuten, besterik gabe. Beraz, emakume gazteek uste zuten etzela ideia ona unibertsitatera joatea. Baina parte hartze tasa gora egin ala, eta emakumeek gazteek ikusi zutenean, emakume helduagoek batera egin zezaketela, ibilbide profesionala eta familia bizitza, orduan gauzak aldatu egin ziren, alegia emakumeak unibertsitatera joaten hasi ziren, eta gero lan merkatura sartzen ere bai. Hemen errepaso historiko bat egin nahi dugu, ikusteko genero arrakalak nola aldatu diren. Baina orain aipatuko dugu
Zergatik dauzkagun oraindik ere genero arrakalak gaur egun ere. Aipatu dut, lan merkatuen ezaugarrietako bat dela emakumeak lan merkatuan sartu direla, badago beste aldagai bat ere, non ikusten dugun genero konbergentzia hori geldirik dagoela. 80. Hamarraldian hasita eta gaur daño. Lehen ikusi dugu konbergentzia hori gertatzen ari zela 80-90 hamarraldian, baina gero igoera tasa hori mantsotu egiten dela ikusten dugu. Jada ez da hain azkar azten. Eta genero arrakala 10-15 puntu horietan geratzen da, dimentsio gehienetan. Hemen parte hartzeaz ari gara, baina gero beste batzuei erreparatuko diegu. Zergatik dauzkagu oraindik ere arrakala horiek, beraz, zergatik geratzen da geldotze hori konbergentziari dagokionez genero berdintasunaren ikuspegitik. Hori azaltzen saiatuko naiz, baina hori egin aurretik, lehen aipatu dut 10% genero arrakala dagoela aipatu dut, baina jakina populazioaren tarte bati erreparatzen baldin badiogu, hor arrakala ezberdina izango da. Alegia, arrakala heterogenoa da, eta hori kontuan izan behar dugu politikak diseinatzerakoan eta baita ebaluatzerakoan ere, politika publikoak ebaluatzerakoan. Lehenengo dimentsioa, heterogeneotasun horren barruan, adina izango da. Ze ibilbide profesionalaren hasieran arrakalak nahiko txikiak dira, parte hartzeari dagokionez, baina gero adinean aurrera egin ahala, arrakala horiek handitzen doaz. De ver cómo la educación. Gainera, hezkuntzak babestu egiten ditu arrakala hauek. Edo beste modu batean esan da, genero arrakalak handiagoak dira, hezkuntza maila gutxien duten langileen artean. Esate baterako konparatzen baditugu unibertsitate karrera dutenekin, 3 unibertsitarioen artean, 15, batxillergoa baina gutxiago duten hoientzat. Datu hauek EPAren datutik atera ditut Euskal Herriarentzat. Barkatu, errepikatuko dut aurrekoa, emakumeen parte hartze tasak Euskal Herrian batez bestekotik pixka bat gorago daude. Seguruenez, datu hauek, edo zenbaki hauek, handixeagoak dira, irudiak datuekin eraikitzen baditugu. Baina, hausturak, arrakalak hor daude, eta ikasketaren araberakoak eta baita ere etxearen eraketa. Emakumeen eta gizonen arteko arrakala 0-16 urte artekoa denean 12 seme-alabak ez dutenean 1%. Seme-alaben adina ez bakarrik seme-alabak dituzu, baizik eta ze adin dituzten. Emakumeak eta gizona konparatzen baditugu 0 eta 2 urte artean 20% genero arrakalak murriztu egiten dira, seme-alabak edo adingabeak handitu ala, eta zaintzen azpiegiturak agertzen doazen neurrian adingabeen eta gurasoen bizitzan. Eta 3. dimentsio bat oso garrantzitsua kontua da, hartu beharrekoa jatorria da. Grafiko honetan banandu egiten ditut. Lehendabizi begiratzen dut karrera unibertsitarioa duten pertsonak, jatorriz hemen jaio direnak edo kanpotarrak 4% da hemen jaio direnen artean, hau da, norbanakoak 25 eta 50 urte artean daude. Horregatik zifrak aldatu egiten dira 100-ren batean. 4% arrakala da. Eta etorkinena artean arrakala 13% da, askoz ere altuagoa. Unibertsitate ikasketak ez dituztenen artean ikusi dugu arrakalak handiagoak direla,
oraindik are handiagoak etorkinen artean, emakumeak eta gizonak konpratzen ari gara, Espainian jaio ez direnak, eta parte hartasak zeintzuk diren. Baina, emakume eta gizon etorkinen artean, fijatzen bagara 0 eta 3 urte arteko seme-alabak dituztenean, bat, ez ari zer, 50% parte hartze tasa, Europako batez bestekoa da, 2 emakumetatik bat etorkinen artean, 0 eta 3 artean parte hartzen dutela merkatuan. Beraz, parte hartze oso apalak emakume etorkinen artean. Hori gertatzen gizonen artean etorkinen gizonezkoen tasak jatorrizko edo tokikoen antzekoa da. Eta asimilazio handiagoa gertatzen da. Hau parte hartzeari dagokionez. Orain, lan egiten dutenak hartzen baditugu kontuan, arrakalak ere aurkitzen ditugu lan merkatuan txertatuta dauden horien artean. Adibidez, soldatak ikusten dugu batez beste, lerro berde iluna da Espainiarentzat, argia Euskal Herriarentzat, pixke bat hobeto zaudete, batez bestekoa baino, emakumeak Euskal Herrian 97% irabazten dute. Hau da, gizonezkoen 97% irabazten dute emakumeak Euskal Herrian, beraz badago genero arrakala bat. Hau da, arrazoiak edo penalizazioak esan nahi du. Bueno, ez du penalizazioari buruz hitz egingo, soldataz alde ez hitz egingo dut. Gutxiago irabazten dute emakumeek, batez beste, baina beheko aldean, banaketan, diferentzia hori are handiagoa da. Eta banaketaren goiko partean, aldea txikiagoa da. Zer gertatzen da? Emakumeak gehien bat bilduta daudela goiko aldean, banaketaren goiko aldean, beraz batez beste aztatua egiten badugu, aterako dugu batez bestekoa 94 aldekoa ingurukoa dela. Mujeres ganan. Zergatik emakumeek irabazten dute gizonek baino gutxiago? Zeintzuk dira soldata diferentzien arrazoiak? Hauek dira arrazoietako batzuk. Hemen faktoreak falta dira, baina azpimarratu nahi ditut 4 alderdi programaren edukiarekin lotuta. Lehenengoa da, karrera profesionala eten egiten dela. Eta datuak Espainiarentzat da, dira, European for Salary. Eszedentzien 97% seme-alabak zaintzeko emakumeek eskatzen dituzte. Beraz, askoz ere gehiago eteten dute karrera gizonek, baina aldi baterako lana 74%, aldi baterako lan egiten dutenak emakumeak dira. Desoreka handiak daude lidergo kargutan, gizonek zuzendaritza posizioneko 71% egiten dute. Eta segregazio okupazional horizontala handia dago. Emakumeak oso ordezkatuta daude, gutxien ordaintzen den sektoretan, adibidez hezkuntza, osasuna eta gizarte zerbitzuak. Ni aurkezpen honetan arrazoi hauetan oinarrituko naiz eta hainbat proposamen egingo ditut zuzentzeko. Honek eskatzen du edo aipatuko ditudan gomendio batzuk egingo ditut eta beste iruzkin batzuk. Esan dugu beraz, emakume gehiago eteten dutela bere karrera profesionala, aldi baterako lanak gehiago dituzte, eparen datuak ikusita, zama edo familiak karga gehiago, erantzukizun gehiago dituztelako familian. Eta alderdi kombinazionek sortzen du ekonomistek child penalty deitu dugun hori. Hau da, motherhood penalty hori esaten dut nik ere bai. Baina esan diete motherhood penalty bakarri dela gizon eta emakumeen arteko soldataren arrakala seme-alabak jaiotzen direnean. Hau da, gizonezkoen soldatak eta emakumezkoen soldatak. Zer gertatzen da? Lehen seme-alaba jaso orduko haustura bat
arrakala bat sortzen da gizonezkoen eta emakumezkoen arteko irabazi eta zabaldu egiten da denboran, ez da uzkurtzen, eta iraun egiten du 10 urte geroago. Eta diferentzia hau, 130koa da Espainian batez beste, baina gainera iraun egiten duen fenomenoa da, mundu osoan gertatzen da. Datuak ditugunean behintzat dakigu hori. Zergatik iraunarazen dute genero arrakalek child penalty fenomenoa, zergatik arkitzen dugu mundu osoan? Ekonomilariek, lan merkatua aztertzen ditugunak, familia osaerak aztertzen ditugu, eta ados xamar gaude. Genero arrakala hau gertatzen dela etxeko lanak eta hazkuntza lanak desberdin banatzen direlako familian. Eta batez ere gertatzen da etxeen barruan non oraindik ere asimetria handia badago lan ordainpeko lanaren eta ordaindu gabekoaren banaketaren artean. Espainian denok zain gaude noiz egiten den denboraren erabileraren azterketa. Azkena 2009koa da, uste dut, da urte batzuk pasatu dira jadanik. Beraz, hauxe egin genuen, inkesta bat egin genuen datuak jasotzeko. Jakiteko pandemia aurretik bitartean eta ondoren nola banatzen ziren etxeko lanak. Eta aurkitu genuena arrakala handiak izan ziren. 5 minutu besterik ez ditut. Hombres trabajan más. Gizonek gehiago lan egiten dute etxetik kanpo, ordainpeko lanetan, eta emakumeek 15 ordu gehiago lan egiten dute etxean astean zehar. Beraz, arrakalek hor diraute. Zer egin dezakegu, zer egiten dugu hori aldatzeko? 2 proposamen. Lehenengoa da, lan egiteko dugu modu aldatzea. Hau da, lan merkatu aldatzea. Baina gainera, behar ditugu aldaketak etxe barruan. Eta zaintzen azpiegiturak garatzea. Horrela gurasoek orekatu egingo dute bere lan bizitza eta lan pertsonala. Bizitza pertsonala. Zer esan nahi du lan egiteko modua aldatzea? Claudia Goldingek esan zuen 2 motatako lanak zeudela. Batzuk malguak, non lan egindako orduen arabera kobratzen duzun, edo lan gutiziatsuak. Hau da, hainbat ordu lan egiten baduzu, gehiago kobratzen baduzu. Hau da, goizeko arratsaldeko 8 baduzu bezero bat, ordain sari handiago izango duzu. Edo beste modu batean esan da, eskaripeko guraso bat izaten uzten dizuena, hau da pandemiako iredi bai gogoratuko duzuen, edo agian askok ikusi ez duzuen irudia, Frankfurteko aireportua, astelen bateko gaueko 10etan, non, ez ikusten den, baina ez dagoen emakumerik. Agian emakume askok ez duzue ikusi. Zer egin behar da? Bukatu egin behar da lan malguen dualtasun horrekin eta malguak ez diren lan horiekin. Zer egin behar da telelana bultzatu, formula hibridoak, ordutegi malguak, horiek dituzten alde eta kontrako alderdi guztiekin. Badago hor evidentzia positiboa eta negatiboa formula hauen alde eta kontra. Eta garrantzitsua da lan egiteko modu hau malgua bultzatzea emakumeen eta gizonen artean. Hau da, modu malguan lan egiteko aukera eskaintzen bada edo telelan egiteko eta emakumeak bakarrik hartzen badute formula hori, genero arrakalek iraun egingo dute aldi baterako lanarekin gertatu den bezala. Eta azkenik politika izarra, amatasun eta aitatasun baimenak guk txapeldunak gara politika honetan. Hau da, politika eskuzabalena dugu Europar Batasunean. Eta diseinua optimotasunera hurbiltzen da. Besteak beste, ez da transferigarria. Hau da, guraso baimena dagoenetik, 10 aste partekatu zitzaketen familian, eta aitarentzat egiten etzeran inorketzen partekatzen. Beraz, ez da transferigarria, garrantzitsua da, eta garrantzitsua da, gainera,
esklusiboa izatea aitentzat. Eta amatasun bajak, eskuzabalegiak ere, horrek ez du karrera profesionala hobetzen emakumentzat. Beraz, iraupen bereko baimenak dira formula egoki bat. Zer dakigu baimenez? Arrakasta handia izan dutela parte hartze eta esan gizonek ari dira baimen horiek hartzen eta gainera agortzen ari dira baimen hasteak. Beraz, politikaren efektu zuzenak arrakasta hutsa dira. Oain, zer dakigu egindako azterlan batzuen arabera, hainbat egilek egindako lanetan, lan merkatuan oraindik ere eraginak mugatuak direla. Hau da, etxe barruan nolabaiteko froga bat dagoela, gizonek parte hartzea handitu dutela hazkuntzan eta zaintzan, bale? Aurren jarrerak ikusi dituztenean aitak hazkundean parte hartzen aldatzen ari direla, baina gainera detektatu ditugu beste efektu negatiboa batzuk. Hau da, aitak, gizonezkoak, ez, ikusten dugu, urrengo seme-alaba izatearen erabakia atzeratu egin dela. Minutu bat, bai, atzeratu egin dela, eta beraz horrek eragina duela bikote zaharrenen ugalkortasunean, eta ugalkortasun osoan. Eta baita ere efektu negatibo batzuk aurraren garapen larrian. Hori epe laburrean, uste du norabide zuzenean goazela, eta urte batzuk etxeron barko dugula ikusteko zer gertatzen den. Eta azken gauza. 0-3 hezkuntza, orain dela gutxi arte herri alde honetan, etzen existitzen. Beraz, 0 eta 3 urtekoen aurre arduratu behar da. Hezkuntza publiko unibertsal eta doako baten bitartez, beraz ezinbestekoa da. Hezkuntza honetan inbertitzea, efektu positiboak bai ditu. Emakumeen lan merkatuko parte hartzean eta baita ere garapen, aurraren garapenean batez ere ingurune pobrenetan. Eskerrik asko. Es que no sabía el tiempo.